asko Pako Etxeberriari, Arantzadi zientzielkartetako arduradunari. Kanpoan, oroimenaren izarren autobusa zain daukagu. Euskal Herria azken 15 egunean hainbat lekutako oroimena berreskuratzen dabil, izarren argia filmearen aritik. Lorea Albenitzek ekimenaren nondik norakoak azalduko dizkigu. Gabon guztioi. Izarren argia filmak Sarturarango espetxean 1928-tik 1954 bertan giltzaperatuta egon ziren emakume eta umeen historia kontatzen du. Ez dakit ezagutzen duzuen Sarturarango hondartza, baina gaur egun ez da ezer gelditzen. Eta guk historia hori ezagutu genuenean, ni elgoibarkoa naiz, adibidez, eta ez nuen ezagutzen, nire amak etzekien erez, Sarturaren espetxe bat egon zenik erez, oso historia larria zela eta horrekin filma bat egizitekeela baloratu genuen, ezta. Sarturaren espetxean 4.000 emakume baino gehiago, Sarturaren espetxetik 4.000 emakume baino gehiago pasa ziren. 169 heriotz ezagutzen dira, eta horietatik 60 inguru haurrak dira. Guretzako fikziozko filma bat da, eta filma historikoa da guretzako bertan gertatu zenak kontatzen duelako, ez da? Baina guretzako ere bai filma errebindikatiboa da. Filma honekin emakumeek gatazkan izan zuten protagonismoa berreskuratu nahi izan dugulako. Jende asko pentsa dezake, isiltasunan gauzak isildu egiten direlako, ez da? Bai heriotzei dagokienez, bai eta protagonismoari dagokienez ere, emakumeek ez zutela gatazkan parte hartu, eta ez da horrela. Guztiok dakigu, emakumeek frentean borrokatu zutela, batzuk erretaguardian borrokatu zuten, eta beste batzuk errepublikarrak izan ziren, eta beste batzuk errepublikar edo eskertiarren emazte, senide edo lagunak izan ziren. Eta horregatik zigortuak eta giltzaperatuak izan ziren. Eta asko hil egin zen. Vallejo Nájera doktorearen aginduz, erregimen frankistak ezarri zuen legearen arabera, komunismoarekin amaitzeko haurrak bereien familiengandik bereizi behar ziren. Eta arau horri jarraituz, Estatu Espainolean 30.000 haur baino gehiago beraien familiengandik bereiziak izan ziren. Guretzako hori nahikoa larria izan zen filma bat egiteko eta historia hau kontatzeko. Filma orain ikusgai dago, aurreko astean hasi zen emititzen. Aste honetan oraindik ikusgai dago, nik eskertuko nizueke ikustera joango bazinete, edo agian zuen seme-alabak eta ilobak eramango bazin dituzte. Izan ere, guk filma honekin nahi genuena honakoa zen. Hau da, guk filma egiteko 5 emakume elkarrizketatu genituen, 4. Eta beraietako batek, Bentaseko espetxean preso egon zenean, heriotzera kondenatutako emakume batek esandako esaldi bat gogora dazi zigun. No lloréis, esan zien, ja heriotzera zijoa zenen, ezta? No lloréis, lo que tenéis que hacer es no olvidarnos. Eta guk esaldi horri heldu, eta orduan filma egiteaz gain, izarren oroimenaren autobusan martxan jarri genuen. Autobus honekin, erdiz herri, bide bat hasi dugu, herri bakoitzeko oroimen historikoaren alde lan egiten duten taldeekin lan egiteko. Eta bide batez, eta aldugun neurrian, memoria historikoaren berreskurapenean gure aletxoari hartzeko. Ez da gehiago esateko. Aukera bat ingo zuen filma ikustera joan, euskeraz dago, eta gaztelera subtitulatua, baina oso ongulertzen da. Eskerrik asko.